Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongietorri bigarren kafera, pozik zaudete? Nola pozik, Inigo, gaur oso egun tristea da? Baina Blumondi pasa zan, ez? Bai, baina, entzun, gaurko egunez, 2004an, Barbie eta Ken dibortziatu egin ziren. Aera. 53 urteko harreman baten ostean, munduko bikote ospetsuenetako batek bere banaketa iragarri zuen. Mattel enpresak prentsabar bat argitaratu zuen gertakaria kontatzeko. Antza denez, Barbiren erabakia izan zen, indar guztiak bere ibilbide profesionalean jarri nahi zituelako. Hain zuzen ere urte horretan aurkeztu zuen Barbik presidente panpina, baina egia esan dibortzio horren atzean marketing kanpaina aparta zegoen. Barbiren mutil lagun berria izango zen panpinaren aurkezpena. Handik gutxira, Mattel kanpaina erraldoia egin zuen munduko iragarki esietan. Barbie, baliteke gu plastikozkoak izatea, baina gure maitasuna benetakoa da, esaleari. Eta azkenean, 2011ko otsailaren 14ean berriro elkartu zen. Nik Pauloren ahotxean berriro entzun nahi dut komilartean dagoen hori. Barbie, baliteke gu plastikozkoak izatea, baina gure maitasuna benetakoa da. Wow. Every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. Orduan, elkarrekin daudeala ez, arian harreman osturari buruzko abestiren bat jarri beharko dugu, Barbie eta Kenen dibortzioaren omen, ez? Bale, a ber, zeirutze zeizuet The End, amaiera, break-up song famatuena. The Doors taldeko Jim Morrison abeslariak idatzi zuen Mary Were Below neskalagun oiarekin izandako austurari buruz. Taldeak 12 minutuko bertsio bat grabatu zuen bere estreinako albumerako, 1977ko urtarriaren 4 argitaratu zena. Begira, gaurko egunez jaio zen Raymond Daniel Manzarek. Estatubatuar musikari, abeslari, ekoizle eta zinema zuzendaria izan zena. The Doors musika taldearen sortzaile izan zen Jim Morrisonekin batera. Eta taldearen 8 albumetan parte hartu zuen. This is the end. Beautiful friend, this is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of the... Tira, baina ez dut uste Barbie oso triste zegoenik banandu zirenean. Esan dugu bere ibilbide profesionalan murgildu nahi zuela panpinak eta Amerikako estatu batuetako presidente izateko aurkeztu zuela bere burua. Begira, gaurko egunez jaio zen Abraham Lincoln politikari eta abokatuua. Ameriketako estatu batuetako 16. presidentea. Ospetsua da Amerikako Estatu Konfederatuak garaitu ostean, nazioaren batasun federala berrezarri zuelako, baita AEB-en esklaboza amaierazi zuelako ere. John Wilkes Booth izeneko gizon batek erailtzuen, antzerki bat ikusten ari zela. Tiro bat, antzokian, 8 orduz koman egon ondoren, Lincoln apirilaren 15ko goizeko 7:22 hil zen. I can say to you now that you have not already heard. Lincoln, you cheated me again. Presidente izateaz gain ofizio eta afizio ugari ditu Barbik 200 gora barkatu, Mattel enpresaren arabera. Lehenengoa modeloa izan zen, hori da Barbie originala, baina hori alde batera utzita, bere hurrengo ofizioa astronauta izate izan zen. Ez dut astronautarik topatu gaurko efemeridetan, baina hainbat zientzialari bai, eta astronautak azken finan zientzialariak dira, ezta? Entzun hau, Rosa Maria Menendez López, asturiar zientzialaria, gaurko egunez jaio zen. Ikerketa zientifikoen kontseilu gorenaren, CSIC-en, buru izan zen lehen emakumea. 2022an utzi zuen kargu hori, baina Margarita Salas Fundazioaren sustatzaileetako bat da. Emakumeak zientzian duen zeregina defendatu eta sustatzeko. Eskua egin utzi lekua, ikus senti gure nahian. Apur nuntxi arkua, hau da gure patua, ikus senti gure nahian. Mozu ditzagun ertzak, emandako ezetzak, irekia
Bestelako lanak ere izan ditu Panpin hile horiak, abokatua, albaitaria, hegazkinetako pilotua, enpresa burua, edo niri txikitan gehien gustatzen zitzaidana, margolaria. Hemen txedoak izu margolari bat. Gaurko egunez jaio zen Regina Raul euskal margolaria izan zena, 8 urterekin familiarekin erbesteratu egin zen Bilbotik eta Mexikon ezagutzera eman zen. Han oso ospetsuak egin ziren bere muralak. Beste bat, Joan Mitchell, estatubatuar margolaria gaurko egunez jaio zen. Espresionismo abstraktuaren bigarren belaunaldiko kidea izan zen. Lee Krasner, Grace Hartigan, Helen Frankenthaler, Shirley Jaffe, Elaine de Kooning eta Sofia Gretschofekin batera bere garaian kritikak eta publikoak txolotutako margolarietako bat izan zen. Bere lanetako bat, titulorik gabe izeneko kuadroa, 11,9 milioi dolarretan saldutu zuten. Harrapazak? Begiak zarratzen direnean gogoa hiltzen denean orduan hasten da dena orduan haragitzen dena. Kiroletan ere aritu da Barbie, giriketan, bizikletan, edo bildumagileentzako oso berezia dena. Barbie baseball jokalaria. Hemen lotura, gaurko egunez jaio zen Francisco Javier Aristu Lozano euskal baseball eta softball jokalarioia. 1992ko Olimpiar Jokoetan parte hartu zuen, Bartzelonan, baina zuten domina irabazi. Urrezkoa, Kuba kasu zuen, zilarrazkoa Txinak, eta brontzezkoa Japoniak. J'ai joué au baseball, ma n'était pas du bon bord. C'est à cause que je jouais droitière, pis on n'était pas assez riche pour que j'aie une gauchère. Au bat, je frappais pas bien fort, mon coach m'envoyait dans le champ. J'étais tout le temps dans le je connaissais pas trop les règlements. Tira, Panpinak alde batera utzi beharko ditugu eta serio jarri. Irratsaioa hastear da, gainera Inigo. Langine finaren plantak egin behar ditugu gaur, ze Pabloren lehenengo eguna da bigarren kafean. Entzuleak ohartuko ziren honezkero, 3. ahotsa hau ez dela ohikoa gure saioan, baina lasai ohitzeko parada izango duzu. Asteazkenero, egongo baita gurean, Pablo Zurutuza. Egun ondenoi, ni pozpozik, hemen egotegatik. Eze pelotero... Musikarekin etorri da gurera, eta hortxe isak arrutik bisitatuko gaitu gaur, Pablo estrenetzeko. Eta badakizu asko gustatzen zaigula jolastea, jolas berri bat aurkeztuko dizuegu, silaba beroa. Iratxe Esnaolak sortu du eta berarekin hitz egingo dugu. Bani hasteko prest. Nire bai, Entzuleo, Otsaiak 11 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok, dantzari fina da bera, baino ez diogu kontatu bigarren kafea hasteko dantza ikasi bertzuela, lasai, ikasiko du koreografia. Pablo Zurutuza Irastoza, egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Goiuri ez izarandi, egunon. Egunon. Ez da izergatik fitxatzen ditu talentu duen jendeak, zegero gure dantzak pixkatatzean geratzen dira. Bai, baina tira. Horregatik ez dizkio gura gusten. Hori da, pixkat bintzat egun batzu pasako dira ikasterako. Bai. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 919 garrena du, goizak 10 eta 15 minutu izango ditu 2 segundu barru, otsaiak 12, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Eta goizeko 10 eta 4 ditugun honetan, abestia entzuten behartzen nukete, baina ezkara entzuten ari eta segituan konponduko dugu hau. Baina gaurko bigarren kafea abiatzeko Pablori dantza erakutsi espadiogu ere, bai esan diogu maite duta prestatu egin behar zuela. Hori egin dugu, beraz, hainbesterako prestakuntza aukera izan du eta izango du. Ilunkeran lehioak piztu bezala hitzartu naiz. Itzulera bidea. Baina Pabloren maite dut entzun aurretik txatari begirare jarri beharko dugun nekane altzelaik dio egunon, euria, baina gora egunakin. Bai. Igual ditxarrari orpegi hona jarriko diogu. Guk zalantzari gabe. Gorkak diogunon, zen mutil katxarro dau! Edita Brokosek egunon, eta Gorkak inigo, hau da plastikozko irikoa. Bai, bueno, gauza gehiago egin ditu, baina zure referentzia hori balin bada Gorka, ez dago gaizki. Ze ederra bufa, gaur euria, Pablo aberdantza, esan du, bueno, Pablo justu. Bost, inigok 6, Goiuri 8. Barkatu, Gorka, bulina egiten ari zait. Bueno, merezitakoa agian. Ez, bulina ez da inoiz merezitakoa, baina inigo nik gaur hobeto egin dut dantzazuk baino. En fin. Nekan altzera dio, inigo gaur guapo pañoloakin, Bueno, a ver. Goiurik adarra jodit gaur. Kontua da bida, kontatzen hasiko naiz nire maite dutarekin lotura duelako. Urteko bigarren 4 hilabetean klaseak ematen ditut komunikazioko ikasketetan Deustuko Unibertsitatean, eta gaur iritsi naizenen horrela fularrarekin Goiurik egin du komentarioa. Indigo irakasle luka jarri du. Hori esan duzuela ez? Ez dut hitz horiekin esan, baina bueno, tira. Kontua da, pixka bat eztarria hola oztutan abilela, eta pentsatu dudala fularra jartzeak ondo egingo zidala. Alarenik fularra askotan jartzen dut. Jalde. Baina aspaldi honetan ez. Ez? Ez. Bueno, neguarekin harreman orain txizaten ari nizelako. Ados. Nire maite duta da Javi Rivero atzo elkarrizketa ikusi nun eta esnekin lain taldean ontzenik, ze sorpresa, bai, nik Javi Rivero... Euskal Herriko historia da hori. Bai, horrela ezagutzen nuen, lain taldeko bajista, eta gaur egun ikusten duzuen look sofistikatu hortatik, desente gaztetxeroago, dena esan behar balin bada, Javi Rivero zen, bai. Bai, gaur agian fularrarekin ikus dezakezue. Hori da. Eta lain taldean ez. Bai, edo Michelin izarra jasotzen hola traje beltza, kamiseta beltza, bai, look oso zainduarekin, baina hau ez da beti horrela izan. Gauzak diren bezala. A ber, Aritz Alkubila eta Pablo Zurutuza, zein da guapo goa? Barkatu zeratik izan behar du lehiak eta... Zergatik bilakatu behar du gau lehiak eta batera. Eta zeitsusia ni lehiatik kanpu utzi zana, Gorka. Bueno, baina esan dizu ya guapo zaudela fularrarekin. Hori nekanek esan dit, eskerrak norbaitek hemen zerbait hona esaten didan, ze mundu guztian nirekin sartzen ari da. Pablo, zure maite duta kontatu beharko diguzu, horbildu mikrora beldurria, ikusten dut hor pixkiatu urruti. Ilusio handiz, zer askotan pentsatu zendatzen den nire maite duta. Ze polita. Ilusio handiz, esango dut, autogidariek oinezkoekin duten komunikazio ez berbala dela. Top. Zait oso topa, eta oso egun txarra ukita ere respetu handiz intzaketan diogu denak elkarri, errepide ertzeetan. Erabat ados, eta hau askotan aipatu izan dute, niretzat eguna aldatzen duela, goizean horrelako komunikazio ez berbal horretan, irriparre bat, eskerkeinu batek, klik egiten duela zuregan. Egiten ez duen jendeak, ez du merezi. Ba, egia da. Gainera bizitzaren irakaskuntza bada, ze hau ez da liburuetan agertzen. Noiz ikasi duzuzuk, keinu bakoitzak zer esan nahi duen? Bizitzak erakutsi dizu? Bai. Hau zizute eskolan esan, ez dizute, ez dakit. Bueno, agian bai, esan barro ez dizute zuen gurasoak hartu eta seme alabok hau azaldu behar dizuet. Eta horrela izaten, ez? Orokorrean. Ez, baina ikusitara ikasten da. Hori ba. Zuk ikusten badezu zure gurasoek hori egiten dutela, hori kopiatzeko jarrera izan dezakezu, eta ikusten baduzu zure aita anormala bezala karreteran oihu batean beste gidariekin hori ere kopiatuko duzu. Garrantzitsua da ezberdintasun handia dagoela oinezkoekin komunikazioa dagoenean oso eskerrenekoa beti, baina kotxeen arteko komunikazioa beti dela oso txarra. Bai, pentsa, nik nire maite duta lotuko dute kotxeen arteko komunikazioarekin. Maite dut, esango Juri? Beti kotxeen artean agian bai izan daitekela oso txarra, baina egia da, pasaden astean, Oiana Maritorenaren maite duta izan zela,
autobus gidariek, autobusen arteko komunikazioa. Eta hori botazen maite dut ezela, eta egia da kotxen arteko komunikazioa ez dela inora, baino autobus gidariek bai betetzen dutela. Baina lankideak direlako, edo bestela igual ere bai. Nik maite dut eta uste dut galtzen arien zerbait dela, gero eta gutxiago dakizkigulako igual gauza txiki horiek, baina kotxe eta kamioien arteko komunikazioak batez ere zentzu bikoitzeko, norabide bikoitzeko errepidetan zaudenean. Aleiazuk, barkaiazue, autopista batean zaudenean, aurreratzen duzu, albalin bada intermitentea jarrita, eta ez daukazu beste komunikazio beharra ondirik. Baina joan etorriko errepide batean aurreratu behar duzunean kamioi bat, baieztatu behar duzu paretik inorez datorrela. Eta kamioi gidariak badaki bere tamainagatik oztopatzen duela zure ez dakit, bista edo zure perspektiba. Horren, kamioiak intermitentea markatzen badizu aurrera dezazun, zu kamioi gidaria zara, Pablo? Bueno, a ver, bai, etxean kamioekin ibiltzen gea, eta bueno, nik askotan laguntu izan dut. Erabili izan dezu. Bai. Eta hor badago keinu bat, keinukariekin, intermitenteekin, esatea, aizu, libre dago, edo kontrakoa, etzazu pasa kotxea dator. Eta orduan, zuk behin gainditzen duzula kamioi hori, lau argiak ematen badizkiozu, pare bat segundoz eskerrak ematen dizkiozu, eta berak argi luzeekin plak kolpetxo bat ematen badizu, esaizu, ez horregatik. Eta, iruditzen zait, magikoa, komunikazio hori, ze aldatzen dure, bai, zure aldartea, ez? Bazoaz errepidean, bueno, giro honean, lagun artean bezala, eta ez marmarka askotan ibiltzen garen bezala. Beraz, hori da nire gaurko maite duta, pixkat Pablorenarekin lotuta. Eta bide batez, streamingez jarraitzen gaitu zuen nontzat, hortxe gure set akustikoa prest, gaur Ixak Arruti iritz dadin. Ez dakite irati du Imanolek prestatu duen plano hau, baino zepolita. Hola, gure streamingerako gero ikus dezazuen, Ixak Arruti. Bai gitarran eta bai pianoan guztiari emango dio. Eta bigarren kafeko pianoa eta bigarren kafeko gitarra erabiliko ditu Ixak Arrutik. Ze marka dau gero galdetu beharko diogu, nola da posible Ixak Arrutik ez duela gitarra akustiko bat? Nola ez daukala? Ez dauka gitarra akustikorik? Ez, esan dizu. Ez daukat ez ekartzeagatik. Uste dut benetan diola. Ze gaina esan zian, ez eskatu behar diot nire lengusuari, musikari handia, dena hor musikari handiak, eta zen, ebalin bazu hemen badao bat, eta horrekin joko jateta. Beraz, Goiuri gero kontatu beharko diot, enegarren ez, nire Seuleko gitarraren historioa. Pablo, ez daki? Nik ez dakit. Seuleko gitarrari? Bai? Kontatu, mesedez. Berriro. Orain, eta gero berriro. Goiuri konta dezala bere maite dut, eta gero kontatuko dugu. Nik maite dut eza daukat gaur. Gauzat esango izut. Daramazu maite dut ezkortasun bat, ez dela ez da erdi normala ere. Egia da, baina bizitzak oztopoak hartzen dizkit eta claro, ezin ditut saiestu, eta oztopo horietako bat Inigo zuzara. Eta horregatik maite dut eza. Ze entzulei kontatu behar diet, zer esan zidan atzo Inigok? Nola deskribatu ninduen atzo Inigok? Ze oso haserrenago, gai honekin. Atzo Inigok esan zidan, Goiuri dela pertsona oso tipikoa. Eta ez dit orain arte inork esan hori. Ez dut inoiz entzun. Itz hori. Ze deskontekstualizazio egin esan nahi duzu. zenuen, Goiuri dela oso pertsona tipikoa, eta ni haserrenago, eta, entzulen iritziare jakin nahiko nuke, ea berai zer iruditzen zaien, ea tergiversazio iraina den, ala ez, niretzat irain bat da, norbaitek zuri buruz, esatea, oso tipikoa zarela. Ze, zeinek izan nahi du tipikoa? Tipikoa? Nik azteko zalantzaukat hitza tipiko edo mitikoa zen. Ez tipikoa zen. Bai. Bueno, behintzat ondo erabilia. Obe. Mitikoa gaizki legoke erabilita. Baina asko erabiltzen dugu. Baina gaizki. Tipikoa, behintzat ondo erabili zenuen hitza, baina... Nik ez, zuk erabili zenuen eta. Zuk. Barkatu. Ikusten duzu nola testuinguru guztia asmatu, ezabatu eta desitxuratzen ari zaren? Zuk esan zenuen ez daki zer tipikoa zela. Eta nik esan izan, zu bezala. Baina, zu bezala, zu bezala, zu hor eserita kalefazio ondoko aulkian, amona xarba bezala, hola, bezea, txiki inda lanean, nahiko egoera tipikoa dela, negua iristen denean hor borrokan ibiltzen zaretelako kalefazio. Hombre, etzen idalako utzi aukerarik garatzeko nire planteamendua. Txatea jarrite, Goiuri ez da tipikoa, eskerrik asko txat. Eskerrik asko. Goiuri da parre egiten duen neska.
Gustatzen zait, eta bonboiak, oso ondo Gorka. Claro. Orduan, bai ez, ados zaudete. Entzuleok, bonboitxo batzuk ekarri nahi baizkiguzue, Tolosan, Rondia kale 15, ja, bonboiak eskertzen dituena, noski baietz, horixe naiz. Nik igual ez dakit, Gorkak bonboiak ekarri zitu lehengon? Bai. Ni zen konturatu. Dena jandituzte Gorka. Gorkak gauza asko ekartzen dizkigu. Kontua da, entzuleak ere ados daudela, esatea pertsona bat tipikoa dela, ez dela polita, eta inigo, oraindik barkamenaren zain nagoela. Goiuri, barka iezan dazu, etzen nere asmoa zu tipikoa zarela esatea, vale. Zuk egindako esaldi horri jarraiki, zure egoera, zure posizioa, kalefazioan doan lanean tipikoa zela esan nahi nuen, enuen ustez zure sentimenduak horrek nolabait minduko zituenik, baina hala izan da eta sentitzen dut. Barkamena eskatzen dizut, ez da errepikatuko, inolaz ere nik zu tipika zarela esatea, behintzat aste honetan. Bueno, ez duzu kondenatu, gertakaria. Iaizi albroja. Ez duzu kondenatu, beraz, hau ez da izan, benetako memoria historiko ariketa bakezale bat. Horrutziko dugu. Entzuleok 10:27 minutu, hau da, bigarren kafea. Bagoaz gure lehenengo gonbidatua segituan zuei orkestera. Gonbidatu esan diogu maite dut eskatu behar diogula? Ez dio inorrek esan? Ez. Ara. Behatzakotz lehioa bero gaur inoiz ez da gero bigara zutabe bat bierro lau begi lau esku bilepo bihar kantatu ezin gaur kanto nauzu zara naiz gara Nietik soilik izara gaur kantua nauzu orain bat gara bihar kantatu ezin gaur kantua nauzu zara naiz gara Gainetik soilik izara gaur kantua nauzu Orain bat gara eta akaso bat izan ginen diote euskararen zahartzaroan edo euskararen gaztaroan hobeto esan da, hain zarra den hizkuntza honetan bagenituela monosilabo asko. Hortik arrasto batzuk eratu zaizkigula, to eta bestelakoak. Baina hizkuntza garatu egin da, hizkuntzak konplexutasuna bere ganatu du, badauzkagu, abizen elkartuen bitartez silaba ikaragarri pila dauzkaten hitzak ere, eta silaba horiek, negu honetan, oztasun honetan, bero ere izan daitezke. Finean, silaba beroa zure gaitasun mentalak eta hiztegia jokoan jarriko dituen hitz jokoa da, eta erronken baldintzak betez, hitzak idatzi beharko dituzuen jokoa. Baina denbora aurka izango duzue, aurkariek baino azkarrago egitea da helburua. 55 karta, 6 arkatz, paperezko blog bat, araudi bat, eta jolasa behar bezala ulertzeko, guk bere sortzailea gonbidatu dugu gaur gurera, ona. Bigarren kafera, baina esan da bezala, ez diogo abisatu lehenengo maite dut ere niola, eta ikusi dut buruarekin horrela egin duela, uste dut pentsatzeko tarteare eman diogula. Iratxez nahola, ongi etorri bigarren kafera, egunon? Egunon, mi esker. Maite dut prestatzeko astirik eman dizugu minutu honetan, zer maite duzun kontatzeko? Ez nengoen ziur zer zen maite duta, baina, bueno, ulertu dut goizean goiz atsegin genuen zerbait zela, orduan, esango dut, maite dut bat badudala goizean itxurazko arrazoirik gabe irriparrez doan jendeak kalean. Ederra, bai. Guk ere maite dugu, beraz, hemen bat egingo du. Horai, bat gara eta bat egin dago. Gainetik soilik izara gaur kantua nauzu orain bat gara Iratxe aipatu dugu silaba beroaren sortzaile zarela, joango gara pixkanaka, jolasaren, baxetasunak azaltzen, baina, lehenik eta behin konta iguzun nondik etorri zaizun horrelako, jolas bat, edo joko bat, sortzeko ideia edo gogoa, edo beharra, nondi datorre silaba beroa?
Egiaz, hizkuntza irakaslea naiz eta jolazalea orokorrean eta hitzekin jolastea beti maite izan dut. Eta gutxi gora bera duela 2 urte edo, ez dakit, haurtzarotik egiten nuen buru jolas batek forma zehatz hartu zuen. Ziurraski bai entzuleak eta bai zuek oroituko duzue aurra garenean orotariko pentsamentu magikoz betetako jolastxoak edukitzen ditugula, ez da, adibidez, azeretan ibiltzea eta kolore bateko espaloia ez apaltzea, horrelako mania txikiak. Nik nire manien artean beti banituen hitzekin, adibidez, jendeak hitz egiten zuenean, silaba kontatzen dituen, eta esaten nion nire buruari, zenbat silaba eduki behar zituen pertsonaren esaldiak. Eta horrelako urtzaroko zera horri jarraituz, egun bat iritsi zen, hainbat kombinazio elkartu ziren nire buruan, eta zenuen, honek potentzial oso handia du. Hortik probak egiten hasi nintzen, eta hori da, aur baten lehenengo intuizio horretatik, orain helduentza den jolas bat sortzera, bai. Hala ere, helduentzako jolasa da, baina zuk aipatu bezala, aur garaiko inspirazio horrek behar du pixu asko, ez? Denok oroitzen ditugu horrelako jolasak, ez dakit gaur egun ere zen mailataraino mantentzen diren, zertxo bai, baina ez dakit kotxean zenbat ordu igaro eta horre, izan matrikulekin jolasean edo hitzekin jolasean edo ikusten genuenarekin, nola izena zuen jolas horrek? Ez dakit. Ikusten dut, hori da. Ez dakit, izen oso garatu ez da, baina bai. Horrek, zenolako eragina duen aur baten imaginazio eta garapenean, eta hori bera igual, gaur egun ere, zenbateraino batzutan ahazten dugun, baina jolas hoiekin gure buruare zenbat jartzen dugun martxan, ez? Nik jolas bat nuen neure buruarekin, zela, hitzen kopurua, letra kopuruak bikoitia izan bertzuela. Eta aserretu egiten nintzen, kopurua ez bali mazen bikoitia. Tarduan igual negoan etxean eserita sofan, eta amak esaten zuen, kafetegira noa. Tarduan hasten nintzen, kafetegira, eta bikoitia balin bazen, toma! Bikoitia da hitza. Eta bikoitia balin bazen, esaten nuen, utxe egin dit hitzonek. Oso antzekoan bere buru gogotapenak egunen hitzenean, eta Inigo Zionaren aritik uste dut, jolas hauek dira fabrikatu eta diseinatu eta salgai jartzen direnak, baina nik uste dut jarrera moduan egunean jolasari zerbait eskaintzea horrek freskotasun handiek hartzen digula helduoi eta uste beharrezkoa dugula. Beraz, ari gara ez, uste dut denak ados, hitzekin jolaste horretan dagoen, onuraz eta gure buruan sortzen dituen konexio, burua piztu, bizitu eta bestelakoekin, baina batzutan iratxe behar dugu, aitzakia bat, behar dugu mai gainean plazaratu daiteken jolas bat, behar du nekazal turismo batera lagunekin edo senideekin joan eta hor nolabait behar bat ezarriko duen jolasa, ez? Eta uste dut hortik ere, zergatik horrelako burutapen batek behar duen fisikora iritsi eta jolas bilakatu. Hori izan da pixkat silaba beroaren emaitza. Badaukagula, zerkin jolastua? Bai, eta batez ere gaur egun, denako hartzen garen bezala, batzuk adikzioa dituko diote, beste batzuk ordu asko eskaintzea, baina teknologiaren bitartez naiz eta ezer kontran ez dudan, garai bateko tempus gelditze horiek mai batean eseri, gauza fisikoekin egon, teknologia alde batera utzi, gauza horiek eragin handia dute. Berez jolas hau, ezer gabe ere jolas daiteke, baina bi faktore horiek bat biltzea, elkartzea, juntatzea, eta bestea, teknologia alde batera uztea, bazkenean jolas hauek egiten dutena da bizipenak sortu, oroitzapenak sortu, eta instanteak sortu. Eta hori teknologiaren bitartez gaur egun, azkenean halako erabilera sarria handia ematen diogu, hori ez da sortzen. Orduan uste dut, jolasek gaur egun, bakizuen bezala, goraka handi izan dute azken, esan dezagun 5-10 urtean, eta nik uste dut horri lotuta daudela. Jendeak, kontzienteki edo inkontzienteki behar du elkartu, egon, eta mobila alde batera utzi. Uste dut hortan ere aportazioak hartzen dutela. Silaba beroa, badakigu silabekin zerikusia duela, baina
ez goiurik aipatzen zuen bikoiti izan behar horretan tematuta, alde hortatik silaba kopuruari dagokionez askea da jolasa, baina nolakoa da dinamika, Iratxe? Bai, dinamika oso txinplea da, eta hori da maite dudan beste gauza bat, eta berez, nik karta jokoa ez da, kartak ditu, eta karta bakoitzak baldintza batzuk ditu. Orduan, karta hortan dauden baldintzak dira, hainbat kontsonante, eta hainbat silaba kopuru eta hitz kopuru. Hau da, nik ematen baldin badizkizut D eta T, demagun, D eta T kontsonanteak, zuk egin behar dituzu, nik eskatutako adina hitz eta adina silabako letra hoiekin. Demagun esaten dizu dela D eta T eta egizkidazu lau silabako bi hitz. Bat izango da, di, ber, titu, edo zein ordenetan izan daitezke alde batera eta bestera. Eta karta bakoitzak baditu 3 atal, eta nire helburua ere bazen, divertimentu handiagorako, karta jolas hau da nahiko azkarra, lehiakorra eta bizi-bizia. Orduan, abiadurak ere inportantzia handia du. Beraz, irabaziko du aurrena egiten duenak, salbu akatsen bat egiten ez badu. Eta hori oso divertigarria da, zenik jolasa sortu nuenean hasieran, pentsatzen nuen hitzekin abilagoak direnek, lehenago, aukera gehiago dukiko zituztela beti ere irabazteko. Baina gero konturatu naiz, velozidade hori sartzean eta lehiakortasun hori sartzean, hitzekin oso abilak direnek ere azkar egin nahi hortan akatsak egiten dituztela. Eta orduan egin genuena izan zen, puntuazio sistema aldatu, eta akats bat egiten baldin badezu, beste guztiek puntu bat jasotzen dute. Eta orduan oso gauza kuriosoa gertatzen dira, ze batzutan izan zaitezke munduko pertsona mantxoena, edo are oraindik hitzak ez egin, eta partida irabaz dezakezu bestearen ambizio goxeagatik. Horrek, pixka bat, berdintzeko, denok ditugun gaitasun ezberdinak berdintzeko saiakera ere izan da. Hitz bat Denok dugu hitz bat Denok dugu hitz bat, kantatzen du Janire Arantzabek, baina guk hitz bat baino gehiago ere baditugu buruan. Iratxe, horrela zuzenean uste duzu Pablo Goiuri eta Hirurok lehiatxo bat egin dezakegula? Hola, karta bat, bai? Uste dut baiet, ez zitzaidan okurritu, baina botako dizuet baldintza bat, erresa jarriko dizuet. Bide batez, entzulek jakin dezatela, kartak sailkatu ditut, apur bat zailtasun mailaren arabera. Orduan, badaude karta berdeak, erretxenak direnak, gero badaude rosagorri batzuk, eta badago beste dinamika bat ere, zailtasun maila ezberdinak dituztenak. Orduan nahi baldin badezu, erres jarriko dizuet, ondo irutzen bazaizuet. Ados, bai. Orduan, emango dizkizuet bi kontsonante emango dizkizuet, eta besterik gabe egin beharko dizkiazue, esango dugu, bi silabako hitzak, bale? Ez pentsa, batzutan motzak zailagoak dira luzeak baino, nahi badezue, hasiko gera bina, bakoitzak bi egin ditzala? Ados? Bai, ados, ze burritzen zaila. Zupin konsonantek esaten dituzula, gukin barritugu egin eta txalo behin egin da dauzkagula? Ez, lehenik eta behin, erabili ditzakezu edozein ordenetan eta nahi aina gauzak sartu. Adibidez, inventatuko dut. Horreinik esango banu, eduki dezala, imaginatu, T eta R. Eta esango dut eduki ditzala 3 silaba, bale? Orduan, esan dezaket, torri, ados? Berdin duze ordenetan dagoen, eta zu nahi adina kontsonante berri edo bokal berri sar ditzakezu. Ados. Beraz, esango dituzu beste bi kontsonanteekin, pentsatzen dut, bi hitz egin behar ditugu. Bale, hori da. Jarriko dugu 3 silabakoa, behar bada erretxago izango da. Jarriko dugu 3 silabako eta egizkidazue, esango dugu. Nik zalantza badaukat, Iratxe. Behin osatutu nola bisatzen dugu, ja edo txalo edo zein behar dugu? Ez, hori da, bai, jolasean da, biak eginda dituenak esan dezala, silaba beroa. Ados, silaba beroa, hori falta dizegon. Silaba beroa. Eta hori, ondo badaude, garaipena, eta bestela besteentzat puntu bana. Ados. Beraz, bazuk esan. Vale, egingo dugu B eta S duen 3 silabako bi hitz. B eta S. Silaba beroa. Wow. Pablo. Bota. Basati eta besoa.
Vale, zuzena da gaurko zuzena da, jakin dezazuen, arauak egiterako garaian Pablo ondo, eta oso bizkor. Baina, karo, deklinazioak kendu egin behar izan ditut. Bestela, beso, zuzena litzateke bi silabarekin. Orduan, goiurik egiten dukerak badituela. Hau horrela da, bestela, edozein modutara erabilialko genituzke, beso balioko lizuke birako, eta gero gogoak ematen dizunean hirurako ere bai. Alare hau zehaztuta arauetan, eta bueno, orain horrela gertatu den arren, gero natural egingo dezue deklinatu gabe, bai? Orduan goiuri zeintzuk zenitu dezuk? Baserri eta basurde. Horrela bai. Beraz, argi zegoen, nik irabazioa. A ber, goiuri, gauzat esango dizut. Nik hemen zalantza dauzkat. Pablok esan balin badu, silaba beroa, goiurik ez du esan nik ere ez, goiurik lehenago. Bai, ondo zoaz Inigo, puntu bana. Goiurirentzat bat eta Inigorentzat beste bat. Hori da. Naiz eta nik zuko zaterako osatu gabe nituen, Beste gauza esango izuet, zego saltzen dezue. Baina esen letra bukatu desaten iratxek eta jaitza batzen ituzten. Bai, baina behitu, hain justu, kasu honetan ez da Pabloren zera, zer netzekizkien arauak ez ditugulako argitu, baina hau da gertatzen dena, askotan hau da gertatzen dena, prezipitazioagatik beste puntuak eramaten dituzte, eta oso divertigarria da. Eta gero egin genuen, jolasa oso bizkorra izan zedin, 5 punturekin amaitzen da, bere ala bukatzen dira partidak. Orduan ez da ez astunaz luzea egiten, nahi izan ez gero berrez jolas dezakezu eta nahikoa. Bai. Ze ona. Goiuri eta biok bukatuko nuke pikatuta, silaba bero izan duen lehenago eta... Galdetu ernon, ea silaba beroak, badauzkala ez, arkatzak, 55 karta, paperezko blog bat, araudi bat, ea larrialdi zerbitzuen telefono zenbakia ere... Baina, igual eskertuko da lagunekin partidazia aurretik laguntasuna mantentzeko paktua sinatzea. Bat bi, iruzila. Bai, pike handiak ikusi ditugu bidean, Aizu, jolasa ikusten dugu, iratxesnaola.com webgunean dagoela salgai, silaba beroa, 24,80 €, prezioan, bidalketa gastuak barne, eta 5 eguneko tartean zure etxean jasotzen duzula. Jolasa berak zenbat jenderentzako aukera ematen du, Iratxe? Bai, berez, beira, bi pertsona, berez, banaka jolas daiteke jolas bada, goiuritan bezalako burua badezu haurtzaroko jolas bakarti horiekin jolasteko, banaka jolastu daiteke. Hortik aurrera, binaka, eta hortik aurrera, kaixan ipin genuen 2-6 artean zerbait ipintzea erre, baina berez, infinitoa da, nahiaina pertsonek jolas dezakete. Eta horri lotuta, adibidez, ni hizkuntza irakaslea naiz, eta egia esan jolas honen jasotzailea bi talde nagusitan banatuko nuke, batetik lagun taldea, orain jolasten ari garen bezala, disfrutatzeko eta gozatzeko, baina bestalde hizkuntza irakasleentzat eta ikasleentzat oso baliagarria da, hiztegiarik eta oso handia egiten dalako eta talde dinamika ere handia egiten dalako. Horri lotuta ni jolastu dut 12 ikaslerekin. Orduan berez, ez dago inungo mugarik, karta bat ipintzen da eta hor jolastu egiten da. Gero beste aukera bada lagun artean jolastu izan dugu baita ere binaka, inungo arazori gabe. Binaka jarri eta binaka jokatu edo batzuk banaka eta besteak binaka, ez dago inungo arazorik, bai. Beraz, infinitoa esango genuke edo, mai baten bueltak ematen duena. Eta gero, nekazal turismo batera eraman da, norberak egin dezakeia egokitzapena Iratxe. Galtzen duenak platera garbitzen ditu. Edo irabazten duenak ez dauka, ez dakit, auta beste egin beharrik. Eta horrelakoak ja, norbere imaginazioaren baitan. Hori da. Aipatu duzu ikasleekin erabili duzula Iratxe, Euskal Hiztunontzako jolaserako besterik gabeko material oso egoki eta oso divertigarri izan daiteke. Euskara ikasten ari den norbaitentzat ere, oso jolas interesgarria da, ez? Pixkate, hiztegian arakatzeko, hitz kombinazioak, silaba eraketak eta horrelakoak sortzerakoan, uste dut horre ere badagoela esparru bat oso interesgarria, ez? Oso, eta gero, hizkuntza irakasleek kontzientzia normalan badute, baina ikasle batek jolasaren bitartez barneratzen duen gramatika maila
Hori ezakit nik inoiz neurtu ahal izango dugun. Agian frase edo esaldi polito bat bezala gelditzen da bai jolasaren bitartez, baina eske egia da, pertsona bati gelditzen zaion bizipena hitzekin jolastu ondoren, horrek ez du preziorik, hori ezin da ordeztu, ez dakite, fritxa gramatikal batekin edo beste zerekin. Orduan, bai, nik uste dut ekartzen ditu onurak oso handiak direla, eta ez bakarrik hiztegiari dagokionez, baizik bizipen kolektibo horri dagokionez, eta, bueno, askok esan izan diate jolastuta gero, kalera ateratzen zea, hau oso graziosoa da, kalera ateratzen zea, eta silaba beroan jolasten aritu ondoren, pasatzen zara kaletik, eta ikuste duzu, arategi, eta bazoazia, hartzen duzu tipa hor, eta ja bazoaz, eta gelditzen zaio horrez, reminiszentzia hori minutu batzutan edo ordu batzuetan. Orduan bai, nik uste dut oso baliagarria dela, bai. Bai, ja, zalantzarik gabe, silaba, bi silaba direnak, eta horrela, laburragoak, zailagoak egiten zaizkit, orain ere egiten pentsatzen. Eta... Bai, kontatuko dizuet, lan asko egin genuen, kariño asko jarri diot, eta lan asko ere bai, eta gero, jolasten duen pertsonak ez du zertan jakin, baina jolas hau bai gazteleraz eta bai euskeraz, eta bietan erabili genuen, alde batetik euskerazko hiztegi erabili genuen, pentsazazue, algoritmo baten bitartez aztertu genituen euskeraz zenbat hitz dauden, demagun, T eta S, 2 silabakin, T eta S, 3 silabakin, T eta S, 4 silabakin. Horrela bereizte dituzu, zeintzuk diren kombinazio errezak, zailagoak eta erdikoagoak. Bai, ulertzen da, imaginatu dagoela T eta S-ekin hiztegian bakarrik 2 silabako 200 hitz. Hori oso gutxi da. Horrek etxan nahi du, kombinazio hori oso komplikatua dela. Aldiz, D eta B daukan laukoa, bai, eta orduan, lan guzti hori egin dugu, eta, karo, ez duk diozun bezala, kombinazio batzuk zailak dira. Gertatzen dena da, baina zientzia sartu dugula, eta esaten dugu, zergaitik da zaila, izan zitekeen goiuriren edo iratxeren zerbait subjetiboa, baina ez da subjetiboa, atzetikan hitz gutxiago daudelako. Hau da, hau oso interesgarria izan da bidean, bai. Aizu, baliatuta euskara irakasle bat dugu lagurekin, hemen 2 silaba eta 3koekin, eta gertatuko dira ere eztabaidak 2 edo 3 silabako hitzak ote diren, bokalak hor juntatzen zaizkigunean, ahozkotasunean nola esaten ditugun lekuaren arabera eta euskalkiaren arabera, eta zenbat silaba dituen berez, eta hor ere bada egongo dira eztabaidak, ez? Bai, horre saiatu nintzen, barruan dagoen arautegian, amaieran, xehetuta daude arauak eta horri dagokion hainbat azalpen badaude. Ez azalpen luzeegiak ere ez nuelako saturatu nahi jokalaria edo jolastuko duen pertsona, eta gero euskaltegiak dauzkan arautegietan ere gauza batzuk ez daudelako hain zehaztuak. Bai, leku batzutan alde batera egiten dalako eta beste batzutan bestera, baina bueno, uste orokorrean elkar ulertzeko modua badagola eta bestela txikitan bezala, nik arrazoia edo zuk arrazoia, edo nola esaten da beste karta bat, ez? Betxen patatzeko. Nik dena eman izun, nire dena salbu, tazkar jarri zenun, bestian elekun. Ez da gizergatik genien zen pentsatzen Gartxotun zain letona goiuri oso ona izango dela jolas honetan. Oso ona. Bai. Ze Gartxotek, ez da egit inoiz hau Pablo Gartxotek aipatu izan dizun, isiak ere handu, baina interesgarria da, berak konposatzerako orduan, zenbakiekin konposatzen du silaba kopuruari dagokionez. 4, 3, 7, 4, ez? Banengoen zure tik-tak, ez dakit, eta horrela joaten da, horren errimak osatzen eta zenbakiekin letroiek behartzen. Eta gero, bere musika entzuten duzunean, egia da, badagoela, melodia eta hitzen jazte horretan, holako sendotasun bat. Bai, nabaretzen da asko nola egiten den, eta bere liburuak ere, 2 liburu argitaratu ditu, eta irakurtzerako garaian ere, lexikoko zerrenda bat dirudi. Baina arriskutxoa da, entzuten baituzu bere azalpenak gero, abestitan ezin dituzu hitzak entzun. Gero nik entzuten dut, 6 lau bi, 6 lau bi. Bai. Eta orduan ja letrak ez ziren entzuten, baina bai, Gartxot oso ona ditzatek hemen, bai, eta pentsatzera nintzen, horrelako jolasetan, ordu asko eman ditugula hemen
bigarren kafeko hainbat kidek hitzaman komuna topatzen, eta horrelakoetan. Nik uste dut hemen jende asko dagoela gustora ibiliko zena, bai. Eta deskubrimendua egin dugu, Pablo Zurutuza Irastorza, badela behintzat oso azkarra. Bai. Baina zainona. Bueno, hori da, legedian oraindik murgildu gabe ginelako. Vale. Bai, eskuratzen dugunean silaba beroa, ondo irakurriko dugu, ondo ikasiko dugu, eta behar bezala egingo ditugu gauzak. Aizu Iratxe, aipatu dut internetez erosteko aukera dagoela, iratxesnaola.com webgunean, fisikoki non bai lortzeko aukera dago, edo dena webgune bidez egiten duzu? Oraingoz dena webgune bidez izango da, eta nahi duenak hor dauka eskuragarri, eta hori, esan bezala, bai irakasleentzat, eskola ikastetxeetako irakasleentzat, eta baita lagun giro arterako, egokia. Beraz, animatu jendea eta disfrutatuko dute benetan. Silaba beroa hitzekin jolasean, euskeraz, mailaren gainean, mugikorrari hegaldi modua jartzeko moduko jolasa, aurrez aurre aritzeko, eta bide batez, gure barne konexio neuronal horiek pixka bat arintzeko hola traketxe amarre batzutan gabiltzan hauetan. Iratxez nahola, plazer bat, mila esker, eldadila etxe askotara, ikastetxe askotara, eta esku askotara silaba beroa, eta izango dugu, elkarren berri etorkizunean ere. Mila esker, ondo bizi. Berdin, agur. Gartxotun zainleton aipatu dugula, hemen beste hitzen mago batekin, odeirekin, alkimiako odeirekin, edo odei barrosorekin, Galduinun honetan, eta laister, Gartxotun zainletonaren eskutik ere, bere doinoetatik aratago partikularra, bere musika gomendioekin egingo duena. Ez dudan guzti horren Xabelean balda Iraunkorra den ezer Maiz egin dut kale, jaso zale, adosare, orain bare, jarri parez pare, baina izan gabe, bikote deituko diren bi bakardade. Gutxi da sobera, zer dara matlotara gau ez oera, konprenditzeko oraino goiz ote da noiz, galtzen den norbait eta noiz norbera. Ez ditut jantzi nautenak, baina maiz denak nahi ditut erantzi, ez dut erran nagoen igerran, baina neri bakerik ez ebatxi. Batzutan isiltasunak utzi izan daugor, asteko zazpietatik loari 6 gauzor, bizi irauteko baliz litaike iraunkor, bizi irauteko bada zergatik iraunor. Bakarrik nagoene noratu nahi Ez dudan guzti horren Xabelean balda Iraunkorra den ezer Bakarrik nagoen Nagoene noratu nahi Ez dudan guzti horren Xabelean balda Iraunkorra den ezer. Kantutzarra oraintxe entzun berri duguna, hementxe gau eta odeiren Galduinun, eta orainik Gartxotekin hariko gara doinuetatik haratago giroan, segituan, baina, gurekin dugu gaur gurekin elkarrizketa akustiko osatuko duen, musikari eta laguna, eta gauza bat argitu edo, argitu beharra daukagu. Ze esan dugunean, Goiuri esan diodanean gaur goizen hemen antenan, gure laborategiko gitarra erabiliko zuela eta marka dela, Ixak Arrutik ez duela gitarra akustikorik, Goiurik esan du, gizurretan ari da, ez zuen ekarri nahi, eta hemen jolasean jarri gaitu. Ez, egila da, Bai, daskat elektrikak 5 bateo, eta gero klasikoak nire amaiken zeiot, egila da. Eta akustikoik eta ez dakat, ez dut sekuleuki. Bueno, noiz da zure urte betetzea? Urtarrilak 17. Ara? Ui, zorionak, pasa berritan. Bai, eskerrik asko. Ia Goiuriren gareikoa. Ni urtarrilaren 10koa naiz. Ara, Capricornio zure. Bai. Ez, baino egila da, gitarra akustikak ez dakat, baino beti dakat eskura, Bai, jotzen badaki ondo, badaki, bai. Musuko baten bat, bai.
Nik ez daukat kotxerik, baina moldatzen naiz lekuetara joateko. Hori da, berdin. Bueno, kotxerik gabeko jendeak ere trebetasun handia daukazu gauza hoiekin, Bai. Zer esan idez horrekin? Pixka lotxeagabeak garela. Bai. Hori, badez. Bai, ze besteen kotxearekin hobeto, bestek eraman da hobeto. Karnetatera eta guziz ere, ezuk badara mazu nahiago. Orduan naiz, tipikoa eta lotxeagabea. Inigo, nola gauden, Goiuri? Hori esaten dut nik, zer duzun ere aurka? Ari zarela erabat ni erasotzen? Dramatika. Tipiko eta lotxeagabea, astea amaitzen denerako, zerrenda osatu dugun. Jake Pablo hemen dago netixak ere bai, nik gitarraren historieta kontatuko berriro Goiuri. Ados? Goiuri parra egiten du, baina. Gure laborategian dagoen gitarra urdin horrek, bide batez ze kolore polita duen. Bai. Han dagoen ordenagailuaren kolore berdina dauka. Ezoikoa. Hola, pasteletan gure laborategian bikain integratzen den hori. Gitarra hori erosi nuen Seulen, Korean hilabete pasa nuen. Nahi duzu, gehigarriak egin Goiuri. Ez, jarraitu ondo. Bueno, kontua da, olimpiar jokoak amaitu genituenan, neguko olimpiar jokoak, eta ni geratzen nintzen 3 astez edo bidaiatzen Koreatik. Esan, gitarrarik nuen, eta gitarra bat lortuko banola merkean zera. Bidaia egiteko eta gero bueltan salduko dut, eta, diferentziak balioko du, mereziko du. Esan, gitarra eta gainera banuen kanta bat hor bueltaka, entzuten ari garen hau. Aireportuak izena duena, eta esan, gitarra erosi eta kantu ematen badit, gero bueltan saldu, eta negozio borobila egin du. Joan nintzen musika denda batera, han Seulen, eta tipuak erakutsi zizkidan, eta esan gitarra txiki xamarrak, kutrantxekoak, pixkat, eta gero zantzen, dauket hau, gitarra ondo dago, baina jendari koloreatzaio gustatzen. Benetan, hori da arazoa. Probatu nuen, eta, pixkate, jumbo formatotik gertuago, kaja akustikoa handiko gitarra bat, susteina handia daukan gitarra bat, eta esan, gitarra hau zoragarri dago, ez da amplifikatua, baina, 110 eurotan erosi nuen. Inflazioa. Inigoren historia kontatzen ari dela. Lehen ez ziren 120. Zuma zan? 110 ustet. Hori izan dut, 110, 120. 120 aipatu duzu, eta 120 orain arte ez duzu aipatu. Historia urtez urte historia kontatzen zaren. 7 urte ditu, zertxo bai puztu da prezioa. Orain txe, diru horretan enuk esalduko, Gitarra horrek gehiago balio du. Eta, nerekin eraman nuen bidaian, kantua eman zidan, bueltan etorri nintzen, eta saltzeko garaia zen. Gitarra nola salduko baina, hori jakinda zenbat balio zuen, gitarraren prezioa saltzeko ere, asko ezin puztu, zen 110 eurotan gitarra hau nerekin geratuko da, eta mentxe dako bigarren kafean, eta gaur Isak, hori da, eta gaur Isakik erabiltzeak, placer eta poze berezia ematen dit, así que negozio egin genuen. Zuri kolorea bai, Isak? Zeatik ez, ezta? Gero igual ez dena joan argikin da disimulatutea. Atzei, bat ere gustatu. Pablori gustatu zaio kolorea. Noski baiet. Pablori pegatzen dio kolore horrek, Bai, ni beti marroia tan nik ere zuzenean askotan marroi kolorea erabiltzen dut. Irakat gitarra bat elektrika arroxa dana. Bai. Eta Hello Kitty eta ez da izeta, hola, hiltzea. Baina, gustatzen zait. Eta kolore hori oso politia da. Ez dago gitarra itxusik. Ez dago. Bai, batzutan gitarra beha baino kablea izaten da importantegoa. Pablo kontu daki hori. Atzo, barrezaritu ginen, kable baten kontuarekin gero kontatuko dugu. Hau. Aizue, Isak Arruti guran daukagu prest, baina zer egin behar dugu, soinu proba, ze pianoa joko digu, gitarra joko digu, abesture egingo du, eta guk, Gartxot Unzain Letonaren musika proposamenekin egingo ditugu, urrengo minutuak, baina lehenago, hori iritsi baino lehenago, estudio zentraletara egin behar dugu saltoa, azken ordukoaren bila. Bertan prest daukagu eta Oñatze Izpuru lankide. Oñatze, egunon? Egunon lagunok, bai, Oiongo udaleko osoko bilkurak atzokoan argi berde eman zion, Labrazan parke eolikoa eraikitzeko plan bereziari 8 haize errota jartzeko planari eta beraz azken tramitean gainditu du. EH Bilduk du udala, Jose Manuel Villanueva da alkatea, Oharbidez esan du alegazioak aurkeztu zituela, proiektuaren aurka zeudela, baina Lakuako gobernuak eman beharreko baimen guztiak eman da, ezin duela beste ezer egin, legalki ezin duela horren aurka egin. Eta hala, Labrazako parke eolikoa azken 19 urtetan Araban egingo den lehen parke eolikoa izango da, Aixeindarrek, Iberdrolak eta Energiaren Euskal Erakundeak sorturiko soziedateak sustatutako ekimena da,
eta 200 metroko 8 aerosorgailu izango dituela aurreratu dute. Bestalde azkena rock festivalean joko dutenen berri eman dute, John Fogerty Creedence Clearwater Revivaleko liderra aurtengo edizioko kartelburetako bat izango dela iragarri duelako, azkena rockek Manic Street Preachers taldeari batuko zaio estatuatuar musikari mitikoa jaialdiaren 28. edizioko kartelaren goikaldean. Fogerty 2008an jaialdia eman behar zuen, kontzertua bertan beran geratu zen, baina euskal publikoa 2017an ikusi izan zuen Gasteizko rock jaialdian bertan egin zuen emanaldi gogoangarri batean. Momentuz aurreko iragarpenekin gehitu behar zaio, nor izango diren Manic Street Preachers taldearekin, The Flaming Gyps, Yosemite Beatles and the Pick Robots diskoa jotzen izango da, beste eta jadanik sarrera guztiak salgai daudela aurreratu daiteke. Eta jaialdi bati buruz hitz egiterakoan ere, 40 minutu rokekoek esan dute La Inquisicionek eta jaialdi honetan asteburuan eman behar zuen kontzertua bertan bera uzte erabaki dutela, azken egunotan taldeko zenbait musikarik talde naziekin harremanak dituztela argaitaratu baita. Egin dituzte kontrasteak, egin beharrekoak, baterekin eta bestearekin hitz egin dute, eta azkenean erabaki dute jaialdi horretan, La Inquisición taldearekin lotutako azken gertakarien aira bere kontzertua bertan bera uztea. Esan dute argi utzi nahi dutela, 40 minutu rockeko jaialdian inolako akusaziorik ez duela onartuko euren aurkakoa, euren ibilbidea militantzia eta borrokak soberan erakusten bai dute nondik datozen eta nora doazen. Nabarmendu dute jaialditik eta gogorarazien 40 minutu rock euskal preso iesalari eta deportatuen aldeko jaialdia dela, denak etxeratzeko borrokan jarraitzeko deia dela eta larun bat honetan Durangoko landakon jaialdia babestu eta indarra batuz askatasunaren aldarria zabalduko dutela. Kontzertua bertan bera utzi dutela iragarri moduan, La Inquisición taldeak ere komunikatua zabaldu du, bertan preso politikoekin eta aula zigortu eta errepresio gila saritzen duen sistema honen injustiziekin duen konpromisua berretsi du. Nola nahi, esan bezala, ikusirik eta hainbat salaketa jasota talde honek zenbait talde fasistekin, naziekin lotura duela, bertan bera utzi dute 40 minutu roken La Inquisicionek jotzekoa zuen kontzertu hori. Hauxe beraz lagunok, Amerikak eta 3 minutu jotzear diren honetan. Eskerrik asko oinatza izpuru eguerdiko 12etan, informazio gehiago hementxe bigarren kafearen ostean, naiz irratian, eta gu bagoaz Gartxotun zain letonaren proposamen musikalak entzutera, Isak Arrutirekin, soinu probak egiten ditugun bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, telefonoaren bestadean ez, aste honetan, salbu espen gisa, ni arituko naiz kantuak gomendatzen bai. Ni, Gartxot Unzain. Beraz, nire kantu kutxun batzuk ezagutuko dituzue gaur. Salbu espena izan daiteke, akaso ez, batek daki, baina izugarrizko gogoa nuen kantu berri batzuk ona ekartzeko, eta beraz, nik hartu dut erabakia eta hautatutako kantuak gustatuko zaizkizuelakoan nago. Lehenik eta behin, Olaia Inziarteri aipamen bat egin nahi izan ere, duela gutxi Zerrautsa izeneko diska puska atera du, eta benetan lan ederra iruditu zait. Gainera, esango nuke, kantuen anistasunaz eta soinuaren trataderaz gain, benetan bere hitzek eta hitzak sortzeko duen abileziak erakarri nahuela gehien. Horren adierazgarri da, disko osoa noski, eta benetan hemendik gomendio izugarria bidaltzen dizuet diskoa entzuteko, baina benetan gustatu zaidan kantu bat ekarri nahi izan dizuet. Eta kantu horren izena ibili adi argi da. Diskoaren intro modukoa bukatu bezain laster saltzen den lehen kolpea. Eta benetan disfrutatu dudan disko bat denez, Olaia Inziarte aipatu behar nuen. Beraz, hementxe duzue, ibili adi argi, Olaia Inziarteren kantu puska. Ibili adi argi, zerbait handia da bil, urria daukanak ere, gehiona izaten dik, gehiona izaten dik. Ibili adi argi, sirena hotzika bere,
dituzu bi. Atzean dituzu bi. Ez nuke probetxuzko deus ere eginen dirutan igeri baldin manintzere. Dirutan igeri baldin manintzere. Ez nuke probetxuzko deus ere eginen. Urriotzak atzapar luzeak dituena ere. Ez du inoiz erre, ez du inoiz erre. Baino kontuz lurrera isuri gabe. Ez du inoiz erre. Garaikide ada egiten duzuna, baino ez du iraunen. Erranen nuke sentitzen dudala, baino ez. Distiratsua da beruna, baino urtzen da errez. Ibili argi, zerbaiten bila da biz. Urria daukanak ere, gehiona izaten di. Erituko nintzela bustiz geroztik, eta hemen naiz bidor xamar, amabiak eta marzintzura gorri, eta ez dula nor da lapurra, nor da lapurra. Sasi ardiak, joareak eta lasaitasun, kantu xoxua, nor da lapurra, zenengo xua, bere gezurra, batek badaki. Aitari erran nion behin, ez dugu ongi egin dugu alduguna. Enak baliz, egin dugu alduguna. Enak baliz, egin dugu alduguna. Prezan nantzen direnak hortzak ageri, ez honin dute intentzio txarrik, ongi zaindu altxura. Espainiak pintatuta gorriz, eta nik berriz, gorriz ikina mutura. Zerbait bila da biz, urria daukanak ere, gehiona izaten dik, gehiona izaten dik, ibili argi, sirena hotzika bere, atzean dituzu bi, atzean dituzu bi, ibili argi. Zerbaiten deia da bi, sirena hotzika bere, atzean dituzu bi, atzean dituzu bi, atzean dituzu bi. Mi esker Olaia, eredu izateagatik eta atera duzun disko puska hau ateratzeagatik. Aurrera goaz, baina oso urrun joan gabere izan ere, aste honetako nire bigarren kantu kutxuna, Merina Grisen mejor abestia da. Hauek ere ingurukoak eta lagunak, eta hauek ere disko berria besapean dutelarik. Zuloa izena du, album berriak, eta benetan aurrera pauso itzela iruditu zait beraien zerua orain lelanetik onakoa. Bai sonikoki, bai pasarteetan, letretan ere inoiz baina barnerakoiago sentitu ditut, eta esango nuke aukeratu dudan abesti hau, mejor izeneko abesti hau, beraien diskoko sakonena ez dakit, baina gure edo nire erraiak behintzat modu sakonenean ikutu dituen doinua dela. Oraintxe ulertuko duzue zergatik, baina benetan aipagarria da, edo aipagarriak dira abesti honetako hitzak, eta baita Xavier Zeberiok maisuki egin dien sokazko, ez dakit nola esan, atmosfera hori, beti kasi eta gorantza dijoana, benetan kantu borobila iruditu zait, beraz, gozatu zazue, Merina Grisen mejor kantua. Voy
escribir algo que duela, porque me jode que todo se muera. Puedo dormir con esta pena, pero la culpa es una cadena. Mientras yo me retuerzo en el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp, estás muy abajo. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Sigo en esta habitación pero ahora duermo solo. No cogiste nada pero te llevaste todo. No uso el corazón azul, casi no me acerco al mar. No sé si me despedí ni si esta puerta va a cerrar. Como dice esa canción, esto no era para ti. Tengo miedo a sentir tanto, pero más a no sentir. No sé muy bien qué hago aquí. Mirando atrás no soy feliz. Cantarte así no va a servir. Ya no escuchas Merina Gris. Ya sé que tú eres así. No piensas tanto, eres feliz. ¿Cuánto tardaste en olvidar cómo te hacía yo sentir? ¿Pa' qué te voy a mentir? Estoy mejor, mucho mejor. He salido del agujero, pero me joda que sea sin ti. Tú que me has visto sufrir, me has aguantado, me has sujetado. Te has arrastrado mi puto infierno y tú te tuviste que ir. Y seguiremos así hasta que ya no seamos igual. Hasta que tú te olvides de mí. Hasta que no haya nada que sentir. Poco te puedo pedir, tú solo guárdame en una cajita. Porque quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Quiero que seas feliz, pero que nada te sepa a mí. Y ahora ya no estás. It was only a kiss. Ya no somos nada. Ederra, bejondo izuela, Merina Gris. Aurrera joango naiz nire 3. autoarekin, eta kasu honetan nazioartera jauzi txiki bat egingo dut. Izan ere, lehengo urtean esango nuke gehien edo ia gehien entzun nuen artistaren kantu bat ekarriz. Bere izena Adrian Lenker da, eta maixulan bat kaleratu zuen lehengo urtean, hala gauzak diren bezala esan behar dira. Bright Future izeneko disko gogoan garri bezain ederra kaleratu zuen. Entzungo duzue, baina esango nuke paisaia akustiko edo folkagoak dituela oinarri Adrian Lenkerrek bere bakarkako lanean. Izan ere, Big Thief talde ezaguneko kide ere bada, baina maixua da. Maixua da Adrian Lenker kantuak egiten. Esango nuke gainera kantuen soiltasun hori dela berarengatik gehien erakartzen hauen ezaugarria. Eta, bueno, nahiko pisutxoa izango naiz ni beti hemen hitzak aztertzelako orduan, baina kasu honetan ere, aurrekoei erreparatu didan bezala, Adrian Lenkerren lanak ere badu hitzetan mamia, eta benetan ingelesa, ez dakit, asko kontrolatu behar den ala ez, baina behintzat arreta jarri nahi dion eta pixka bat arakatu nahi duen horrentzat, benetan oso lan mardula aurkituko du Adrian Lenkerren hitzetan. Baina, gehien bat, esango nuke hitzekin batera, gitarra jotzeko moduak, aipatu bezala abestien soiltasunak, eta elementu gutxiren behar hori dela Lenkerren gandik gehien erakartzen hauena. Beraz, nire lehengo urteko abesti kutsune netariko bat,
Adrian Lenkerren Free Treasure. Do you wanna go to the river? I know this spot so deep and green, with wild raspberries and apple trees and rocks to climb between, water like a washing machine. Do you wanna dance? Sometimes I think I try too hard. I trip on my shoes and I trip on my shirt, get caught on the dirt in the yard. Caught on the dirt in the yard, you show me understanding, patience and pleasure, time and attention, love without measure, love without measure. You're cooking dinner, it's getting around 10:30. I haven't smelled food so good since I don't know where and I don't know when. Where and I don't know. Stove light glows like a fire. We're sitting on the kitchen floor. Just when I thought I couldn't feel more, I feel a little more. I feel a little understanding, patience and pleasure, time and attention, love without measure, love without measure. There's a guy on the nape of my neck and he hangs out there all day. He quantifies my every thought and tells me not to play. Then he tells me what to play. We lay around for hours, talk about childhood pain, mom and dad and past lives too. I can tell you anything, I can say anything. You show me understanding, patience and pleasure, time and attention, love without measure, love without measure. Showing me understanding, patience and pleasure, the 11th dimension. Free treasure, free treasure. Ederra, Adrian Lenkerren disko osoa, baina batez ere entzun berri dugun Free Treasure abesti hau. Eta gaurko gomendioi amaiera emate aldera, Maestro Espada izeneko talde bat aukeratu dut, eta beraien La Despedia izeneko kantua. Murtziako Alejandro eta Victor Hernández anaiek osatzen dute Maestro Espada, eta benetan proiektu berezia da. Zaila da beraien soinua definitzen, baina esango nuke beraien lurraldeko tradizioari eutxita, elementu modernoak erabiliz, ez dakit, gaur egungo soinura hurbildu nahi izan dutela. Honek ere, Adrian Lenker entzun ustean, esango nuke baduela sentsibilitate berezi bat. Musika lasaia eta benetan begiak itxita disfrutatzeko modukoa dela esango nuke. Baina hau ere, lehengo urteko doinu kutxunenen artean sentitzen dudik, eta horregatik gaurko saioari amaiera emateko ekarri nahi izan dizuet. Beraien diskoa ere izugarri gomendatzen dizuet. Gaur egun abestiak entzuten ditugun honetan, edo abestiak banak entzuten ditugun hauetan, galdu da disko bat bere osotasunan entzuteko joera hori, eta merezi du Alejandro eta Victor Hernández anaien diskoa entzuteak bere osotasunean.
Beraz entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Maestro Espadaren La Despedia kantuarekin. Aio eta ondo segi. Aquí viene la despedida. Aquí viene la despedida. Y donde empieza la memoria, junta tu mano con la mía. Y donde empieza la memoria, junta tu mano con la mía. Ay, siéntate en mi cabecera. Cuando entre la agonía, ay, que hasta puede que no muera, estando toda verano. Ay, que hasta puede que no muera por gozar tu compañía. Y yo te he escrito una parranda. Y yo te he escrito una parranda. Ay, lo mejor que he sabido, juntos cantamos lo que falta. Ay, lo mejor que he sabido, juntos cantamos lo que falta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dut ahotsik gabeko gizakia izan nahi. Hala dio, gaur gurekin dugun taldeak. Ez dakitzuek, baina nik ere ez. Ez dut ahotsik gabeko gizakia izan nahi. Baina nola egiten da hori? Saiatu nahi zenetan, barne borroka desberdinak bizi izan ditut. Nolakoa izan nahi dut. Atzo egindakoak atzean utzi, eta heriotz minez bada ere, datorrenaren bila aurrera egin nahi dut. Naizen honetan finkatu, eta bihar handi izan daitezen beharraren sustraiak ondo erein. Damuaren dama atzean utzi, tarte batez bada ere. Baina kosta egiten zait, barruan dudana atera nahiko nuke, huts egiteko bada ere. Eta aldiz, beti nabil onarpen eske. Kanpoko begietan jartzen ditut nireak, eta ez dakit gustoko dudan horietan ikusten dudana. Eta orduan galdera berdina berriro, nolakoa izan nahi dut, nolakoa naiz. Sutan nago, sutan nauka honek, ezin dut horrela jarraitu. Eta ez dut jarraitu nahi. Gaur dena emango dut, dudan dena zugatik. Besteen begietan berriro horrela ikusez zaitezen.
Ikusten zenuen hori, hobe maita dezazun. Eta bengoagatik bada ere, nahi duzun hori izan. Izan aske, baiezkoaren taldekoa, zurea, izan bai, eta etorkizuna biharko utzi. Duzuna gozatu, dena galdu baino lehen. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, izan bai, musika taldea. Jaio ginen ta bizi gera, buruan milaka galdera, zalantza eta beldurrei aurre eginez, bihar dugu aurrera. Ezagutu ginen unetik, begirada xamurrartatik, ohartu nintzen beti emango nuela, dudan dena zugatik. Entzuten ari zareten hau, izan bai, talde gipuzkoarra da. Dena, dudan dena zugatik, abestia. Hemen dugu Isak Arruti gurekin, zer moduz Isak? Uno oso ondo, oso pozik tartetxo bat india zuelako, eta guztua. Laukote berria osatu dezue, talde berri batez ari gara, baina zuek ez zarete berriak. Ez, badaukagu esperientzi bat ja musikan kontu honekin, ez? Bueno, deno dakau ibilbidetxo bat, beste taldeetan eta ibilitakoa gea, eta, bueno, elkartu gea pixkat kasualidadez, pixkat taldean hasiera izan zen, nahiko estoikoa esango du, arraroa, bueno, estoikoa. Bueno, kantu batzukin itxun nik, eta pentsatu nun, bueno, grabatzia ondo legokela. Eta grabatzeko, pentsatu nun, launei deitzia, nire lagunei, eta, bueno, betire musika nonena da konpartitzia jendiakin, ezta? Eta orduan, holaxe elkartu gina, Ibon Aginaga gitarrista, Urtziola Ziregi bajista, Martin Larrañaga baterian, 10 urte eta gero, joa behontzan, eta holaxe elkartu geha, eta bueno, hasieran grabatu bakarrik zan, gero, bueno, bola geota hundillo, azkenean diskua, tera, kontzertuk, entrevista, bueno, ja, todo el pack. Eta nondik dator izena, izan bai? Karo, proiektu honi izen bat jarri behar nion, eta izena jartzea ez da bat erresa. Ez da bat erresa, ze beti hor gelditzea, eta gero otxu beharra dago. Baina, bueno, asuntua izan zen, nik nera makizkin 4-5 urte, besten proiektutan edo jotzen, ni izan gabe, izango nuke abeslaria eta, bueno, tiratzezun hori, ezta. Ibili naizola urte batzuk, eta, bueno, berriz ere sentitu nun sortzeko grin hori, sua piztu zitzaian berriz, eta, bueno, nik heavy metalain izan dut betitik. Eta berriz ere nahi nun, estilo hortara bueltatu, pixkat etxe kotze bat bezala sentituet proiektu hau berriro. Eta, bueno, izena jartzeako garatian, nik esaten nun, karo, nik joet, ska, joet, popa, joet, soula, ez dakize. Baina, heavy jaiteakoan berriz ere, pentsatzen nun, eske, ni hau naiz, edo, behintzat hau ere naiz. Eta, bueno, horri tiraka, usurbilen nitxikilan itzanean, bazeon talde bat, Larrua Truk izenazuna, eta haiek zeukaten esaldi bat, esatezuna, esan bai, izan ez. Oso esaldi potentia, zenbat jende dagoen, esan bai, eta izan ez. Eta nik nire pentsakera hortan artean, eske ni haure naiz, edo hau naiz, eta bajarni joan behira, izan bai, kitxo, enun asko gehiago pentsatu, eta... Bueno, denetik entzun dute, partidu politiko bat gehan, ez dakize, baina izena jatorri ja hoi da, eta ondo. Izena bat dute, eta izenak historio bat ere bai, zer gehiago behar dut talde batek, ez? Bai. Bueno, gero musika. Baina izenarena, Isak, gu konbentzituta bintzen. Bai. Vale, hoiz ezan helburu, listo. Nolakoa izan da berez astea? Zerotik, talde berri bat? Oso emozionantia. Baiz, talde bat aztezunean,
naiz da beste taldetan ibili izan, eta naiz da zure aurreneko taldia ez da, baina beti sentitzezu berritasun hortako emozio hoi, eta jende diferentiakin jo, eta bai, oso emozionantia izan da, eta kriston suertia dakat, ze beste hirurak daude, kriston, nik ainako ilusioakin gehiago, eta oso privilegiatua sentitzen naiz, olako laguna dazkatelako, eta bai, oso ilusionantia. Ze, lan berria zari gara, eta 3 aurrerapen kanta argitaratu zen dituzten, aurreko hilabeteetan, eta pasaden urtarrilak 31an atera zen duten, dena galdu baino lehen diskoa. Hori da. Zer aurkituko du jendeak bertan? Bueno, jendeak aurkituko duna da heavy metala. Bai, ez geha zerbait berri jaitea eta zerbait apurtzailea, eta ez, jungea guri gustatzen zaigun hori itea. Aldeun ondona, da gure baliabidekin eta gure ezagutzakin, eta orduan, jendeak hoi bilatuko diskoan, eta baitaren eko disko dinamikoa dela esango nuke. Badaude kanta azkarrak, beste batzuk dia gogorragoak, batzuk suabesigo, baina enuke esango, bagizu, heavy metal diskotan beti otea balada bat. Hola, pum, balada tori. Hemen enuke esango balada bat da honik. Badao, adibidez, damuaren dama kanta, bai azten dala pixkat akustikoki, eta bar, baina gero desente gogortzea kanta baita ere. Eta bilatuko una da, bueno, denbora aldetik ere ezoiko kantak dianak, nahez esan, kanta askok 6 minututa dazke. Eta indet baita ere, propio ez ditut esango, baino, bizigean abiadura hontan, pixkat atea abiadura hortatik, eta lasai hartu, ni naiz beti esatet hau, kantuen 3. zatien zalea. Aha! Ze parteak, ez, ditzen dianak. Bai, askotan, ez du zeatik, baina askotan kanta daka, estrofa, estribillo, gero berriz estrofa, estribillo, eta gero dago, ez du zeatik, ez da beti gertatzen, baina 3. zati bat, kantuan behin bakarrikan sartzen dan hori, eta ez deteuki inungo presaik berriz ere estribilloa bueltatu kanta bukatu, ze karo, ja 4 minutu guaz, eta bukatu, ez, sartu 3. zati hortan, musikak ere beste leku batea eraman zaitzan, lasai goxatu zu txikian, garatu ideia hori, lasai pazientziakin, eta bueno, hola inezkeo, kantako teia 6 minutua, eta bueno, holako gauzak. Pentsa ez, badago Avril Lavigneen kantu bat, Skater Boy, bere C edo D zatian, zapalduen olerkiaren lehen zatiaren igualaek oso antzekoa dan traza bat egiten duena, ez? Eta jende askorentzat D zati hori ez da ezagun egia. Skater Boyekin burua datorkizuna, aibozak boi, nola, aibozak el datorkizu da, eta gero batean erortzen da, modo menorrera bestia egiten du hor D zati bat, eta oso zati ederra da, baina nik uste askok ere, giro horretan, antzekotasun horretan ezagutu dugula, ez? Erreferentziak. Zein? Avril Lavigne. Pentsa. Avril Lavignek eragina izan balin badu, euskal musikaren, kantu oso, ez du itzegin sortzailearekin, einautekin, baina igual izango zen, ez zan konstiente izango. Hor, sortzezu nian bagizu, zu konstientian dazkatzun, edo zu ezizean musika dena tortze zaizu, nahi kertatze zaite, igual, estribillo bateo sortu, nahiko errex, eta ne hartzian, hau errexek izortu, hau zerbait da. Eta hasi galdetzen lagunei. Galdetzen abilatzen. Zerta sonatzizu honek, zergatik hau, zergatik egiten zaitain ezaguna, ez? Batzutan gertatzen da, badela beste zerbait, bestetan da, zure buruan errex sortu da, entzun duzu 5 aldiz, eta dagoeneko badirudi zurekin bizitza osoa dara mala. Hori da. Ez badago historio bat, esaten da, Beatlesek Yesterday sortu zenean, amets batetik zetorrela, amestu, eta Paul McCartney esnatu zanean, esnatu eta idatzi zula kantu hori, eta zizala taldekiei eta galdetzen, hau ez da neria, hau oso horrexatera da, ez ez auzuria da, hau registratu Oskar, eta... Eta gero, ez zuten topatu antzeko hori. Eta segi lotara berriro, beste zerbait bururatzen zaizun. Oso, gauza jebia da, ametsen eta sorkuntzaren harreman hori, ez? Nik ez ditut gogoratzen ametxetako kantuak, baina konbikzioa daukat, eta hau ere, bada mundu onirikoaren ezpaian jarri beharreko zerbait, ez dakizu ziur ze puntutaraino zure kritikotasuna, baina sentsazioa kanturik onenak ametxetan egin ditu dala.
Eta buruan imaginatu, haize sekzioa, garbi zeharreko egingo duen brasorrek, prapu, eta bajo azerari dena ikusten dut, bizitza normalean baino argiago. Gero, ametxeko hori dute, ez? Gauza sarraroa gertatzen direla, orduan ez dakizu benetan kantua ainona den edo ez den, sentsazio hori bai izan dut, eta esnatu eta ezin gogoratu. Eta baina Ander Zubillaga talekide eta lagunak esan zidan, hori, John Mayerri gertatzen zaiola. Berezinekin. Berak askotan aitortu duela, ametxetan egiten dituela bere kanturik onenak, eta pentsa, ametxetan onenak egiten baditu nolakoak izango diren. Bestela ere kantu derrak egiten ditu, baina. Izango nuke. Bai, nahi gertatzen egitena da, nik ez dut sortzen kitarratik. Ze kitarra hartze baldin bait sortzeko, juten naiz beti, nik dazkaten bizi jota eta beti antzeko kontuta. Orduan, inbehar detena da, instrumentuak eta dena utzi, eta buruan imaginatu. Bai, asko ite eta bidez, eszenario bat imaginatu, ni jarri ikursle eta zentzun nahi dut. Ritmotik hasten nahi, bestia, riff hau, edo, melodia bat, edo, estribillo bat, eta gero nola uztartu, eta gero idana burun dakatenean, igual ja kitarra eta hartonua koinziditzen, o ez, edo, bai. Eta bilatu. Bai, burun ikusi behar entzun behar dut dana, aurrena. Ez dakar entzun da hori. Eta, eta publikoan jarri zera, da publikoak zer dio, nolako izan da harrera? Oso guztua gaude harrerakin, egia esan. Karo ez deu kontzertu jo. Dena izan da sare sozialetan, oire izugarri aldatua, Eta baino ez, harrera oso ona. Ikuste deu, Spotin eta YouTubeen da jendia entzuten nahi dala, eta gure gertuko ere asko gustatzen zaie. Eta bai, oso guztua gaude. Bai. Ezin gak ejatu. Earki iruditzen bazaizue, hemen... Lehenengo kantua eskatuko dugu. Inigoren seuleko gitarra daukagu, bertako pianoa, ze kanta joko duzu lehenengo? Joket, nire alabai nion kanta. Dudan dena zugatik. Hor, duda asko eukin itun, gero izango deun nahi baldin bazue, baina nik enaiz sekula jarri letrak iten. Disko hau iritsi dan arte. Enaiz sekula enfrentatu paper txuri bati. Ze beti eman dit kriston errespetua, gero laguna dazkadazko bertsolarik, eta betire laguntzat eskatu izan dut, baina disko hau izan da, letra guzti kanta batenak ez ezin nik inditut, eta hasien asko kostatzen zitzaian, ze ez dazkat musikakin dazkaten rekurso denak, letra idea oso zaila da. Baina, neko guztuak gelditu naiz, eta kanta honekin, duda hundianekan, ze puntuk arte biluztu nere burua. Ez, alabai, eta, baina alare guztuak gelditu geha, eta desta, entzungo ez. Badola gure set akustikora Ixak Arruti, eta entzungo du lehen kantua. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, mikrofonoa behar bezala ari gara hurbildu eta kokatzen, eta lehena eskatu eskainiko digu, Ixak Arrutik izan bai proiektuko kantua. Nahi duzunean, Ixak? Jaio ginen ta bizi gera, buruan milaka galdera, zalantza eta beldurrei aurre eginez, bihar dugu aurrera. Ezagutu ginen unetik, begirada xamurra hartatik, ohartu nintzen beti emango nuela, dudan dena zugatik.
saiatu nintzen arren, gehiagitan agurtu ginen. Une hoietan barruan sentitzen nuen, nire bihotza lertzen. Ta gaur ere utxune bat daukatzu gabe, ta berriz ere irrifar bat ezatoz nire gana. Munduan ez da ezer parekorik, besarkada estu batekin, malko bat erori, maitia beti izango naiz zurekin. Elkarren bihotz taupadak sentitu, idatzi gabeko horriak margotu, zure begi txikietatik amesten jarraitu, etorkizuna zure zain daukazu. Irrifar bat ezatoz nire gana, munduan ez da ezer parekorik, besarkada estu batekin, malko bat erori, maitia beti izango naiz zurekin. Elkarren bihotz taupadak sentitu, idatzi gabeko horriak margotu, zure begi txikietatik amesten jarraitu, etorkizuna zure zain daukazu. Etorkizuna zure zain daukazu, eta ni zurekin izango nauzu. Eskerrik asko Ixak Arruti zuzenean hementxe bigarren kafean, gitarra utz dezala eta datorrela berriro gure entrevista gunera lasai asko. Oraindik pianoan ere entzungo dugu Ixak Arruti, bueno, argiak piztuko ditugu eta segituan bagara hemen berriz ere zuekin, ze gauza asko ditugu galdetzeko, eta dagoeneko mikrofonoak berriz ere irikita gurekin dugu Ixak. Lehenengo entzun dugu. Bai, uste baino hobeto egia esan. Bueno, dena kontatu behar balin badugu, atzu Ixake momentu batean idatzi zigun, eztarri izorra duta zuela, eta pixatola zalantzan, baina aurrera egin du ausart. Eta... Aurrera, bai, eta horrekin baita ere hausnarketa, azken aldi honetan oso hausnarketa zale nabil. Egia esan. Horrela behar dugu. Bai, iruditzen zait gaudela oso ohituta, gero eta ohituko, kontzertu perfektuekin. Perfektuak, denek klaketa, ahots guztik afinatuta, dena perfecto, samplerrak, eta pixkat, nahi dut aldarrikature, bueno, ahotsa ez dakat ondo, igual desafinatukoet, igual galion bat edo, baina aurrea, naturaltasun pixkat, eta bai. Zer danea, izanen midi mundua, eta bateria, sekuentziatuen mundu hori, bateria digitalak ez, egiten zen giza akatsa bilatu, alegia. Bomboak regilan edo tempoan klak perfecto egon beharrean, bueno, dena pixka bat desplazatzen zen, orain badaude humanizer eta izeneko pluginak egiten dutena hori automatikoki eta gainera zuk nahi duzun graduaren arabera eta lehen hori eskuz egiten zen, hasi zenean guztia, eskuz bilatzen zen humanizazio hori.
Eta, pixkat, gaudez, joera batean batzutan deshumanizazio eruntz, ez? Sekuentzia asko, klikari lotuta, klaketari lotuta zuzenekoetan. Nik egin dut, Bai, nik ere. Perfecto. Nik bi proiektu ditut oraintxe, batekin egiten dugu, bestearekin ez. Eta biak ondo, baina egia da, beste espazio horri ez, orain hain bogan dagoen klaketa sekuentzia duna, ez den beste espazio horri ere, itortzat egin martzaiola, besterik gabe. Guztiz, gainera bestela gertatzen dena da, talde berriek eta gazteek dirudi bakarrik gauza bat indezaketela, ez? Bakarrik perfekzioa bilatu, eta perfekzioa bilatzea oso joitua izaten da. Bai. Tira Ixak, lehenengo kantua entzun dugu esan da bezala, aipatu duzu, alabari egindako kantua, eta esan duzu, gero itzi ingo dugu, ez? Zemen, biluzte honetan nolaiteko hausnarketak ere zurri zaizkizu eta kaso zalantzak ere bai. Bai, nik aurrena beti iten musika. Eta geho jartzezkio silabak, inglesez, hauatxua, bai. Hauatxuan ingatzin, naba matxino. Bai, rollo country kantatzen ungaina kantau. Eske oso hituta gaude inglesez entzutea musika dutik ulertu be. Eta bai, eta letra jartzeakoan, zalantza eukinu, zerri buruzin, zerri ez, Eta lehenguzu batek esan zian, hau alabai inbehar diozu kantau. Eta ni pentsatzen ez. Ezin jota alabai intzet. Baina, terapia gisa hartu nun, nik ere, bai, ze pertsonalki, zulo batian egon du naiz, guain ala lagurte, eta pixkat, eta terapia bezala hartu, disko osua generalian, baina kantau batez ere, eta zalantza hundin ostian, alabai buruzin nun kanta, eta, naiz da beha izan gustatzen, kanta, karo, laurte azka. Hoi, zamarron, karo, txikia da. Ja, kakaba da, hoi. Vale. Beste, beha, gustatuko zaizkio, beste estilo bateko, bestiko orain, baina, Bai, ez, baina. Eta, ez gila, bai, guztua gelditu naiz, baina pixkat panikoa errespetu ematezian, biluzte horrek, eta, karo, jendiak entzungo, eta, Eta biluzteaz gain ere, beste bati idazteak haukan presio bera. Ez da berdina zuk zure buruaren inguruan idaztea, zuk zure buruari, edo beste bati, alaba bati, persona bati. Bai, arrazoi ez du. Edo zure buruakin, edo personaje bat sortzezu, edo, bai, ez da berdina ez. Eta ardura bat dago horatzean, esan nahi dute, ziurrenik hemen etxeritzen den inor, ez da Bruce Springsteen edo ez da Coldplay, baina kantu hori hor geratzen da, betirako. Bai. Eta horrek badu, gure txikitasunean, hizkuntza eta herri txiki batean bizigaren honetan ere, ardura puntu batez, alabak beti izango du kantu hori hor. Gustatu edo ez, aitari gero leporatu nahi edo ez, baina horre gongo da ez, eta horrek, sortzen du zerbait. Bai, nahi emozioa sortzeit, egia, bai, poza eta arrotasunare bai, eta bai, gauz positiboak sortzeizkit. Bai, negatibok batez. Berarentzat ere politia izango da, orain 4 urte dauzka, eta agian, ez ditu ulertzen abestiko esaldi batzuk, edo zentzua, ez? Ezagit, buruan milaka galdera, zalantza eta beldurrei aurre egin, 4 urterekin etzara gai hori ulertzeko eta beneratzeko, ze politia izango dan, gero, ezagit, 10 urte barru galdetzea, eta abestia nola aldatu den, abestiaren esaian nahi, berarentzat nola aldatu den, eta izu oso politia da, hori? Bai, eskarrik asko. Ez, bai, astean ian galdezka, zeatik idatzi zen unola, hau zer da, hor ja beste kupel bateko zahardua izango. Baina, bai, aurrena musika sartuko zaio, eta, ondo. Eta musika sortze horretan, zemuzko izan da prozesua? Kontatu duzu, ariketa berezi hori iten dezula, bestek sortzerako garaian, eta gero nola eramaten da hori, talde formatura? Eske berezia izan baien sorrera eta hau dena. Nik, karo, grabatzea pentsatu gendunean eta bar, nik ja kantakin da nezkan. Ja. Eta ordenadorian sartuta. Hau da, grabatuta bateri digital bat, bajuare bai digitala, gitarra bat, beste gitarra, kantatuta koruak, dena inanekan, eta izan zen, basikamente, tori. Hau da jo behar deuna. Eta, alde hortatik, ondo, ez da egon inungo tensillo momentuik, zeni bakarrik nintzen nire buruakin. Hori ondo dago. Zumaiako ozen estudiotan grabatu dezue, Jurgi Taboadarekin, zer moduz berarekin lanean? Oso ondo. Guain dela urte pila batetatik ez dautze dugu Jurgi. Gu hiltze ginen mendeko itxuan, eta beak zeukan beste talde heavy bat izun nauk izenazuna, eta garaiaietatik eta ez dautze geha elkar, eta orain hasia, bere, pinitu bakiten, esango dugu, tekniko gisa, guain dela, ez dakit ja urte batzuk, 2, 3 urte.
eta beare hasten, eta gure bai, eta asko bilatuet famili girua, bai taldekidengan eta bai teknikoengan lagunak, dena lagunekin. Eta oso gustua, kriston soinuak, hau. Kriston soinuak, dena ampli batekin grabatu deu, gitarra igualakin, gu ez gea oso, pedala, bestia, no. Pun, entxufatu, eta gero, kriston soinua, oso gustua gaude. Aizue, 10 minutu dauzkagu eguerdiko 12etarako, eta sarraskiari ere lekoa egin marko diogu hemen entrevistonetan. Sarraskia. Esan duzuzuk letrekin eta ardura hartu duzula, eta izan dela prozesu berri eta zail bat, goiurik artista guztioi letrak hartu eta galderak egiten dizkizue, besterik gabe, beraz, hau hitzak definitzeko ordua da orain. Eriotz minan abestian esaten duzu, mundua isirik dago, ezer jakin nahi ezean, herri bat hiltzen ari dira baina gure begien aurrean. Hau entzuten duenak, pentsa dezake Palestinan, pentsa dezake Sudanen, ze paper uste duzu duela musikak isiltasun hau apurtzeko edo? Bueno, musika aldarrikatzailea da, musika arma bat da. Musikak daukana da, jendean gara iristeko gaitasun naturaloi. Gero hitzak jarri dezakezu, nahi buruz, baina musika behar ja iristen da, eta, nik kasu hontan, kanto hontan erabiliet hoi, aldarrikapen bat izteko, eske normalizatzen nahi gea, baina sarraski, hau da, izugarria da. Ikuste ditugun imagenak, eta karo, denak isilik, zebaki du jutarrak botere handia dakela. Estatu Batutatik hasita, eta mundu mailan, eta nik pentsatzeske zerbait inbeharra zeon, kanta horri buruz. Obi joa da baitare, ze kanta askoen goia, gai horren inguruan, baina nik eren ere alia nahi nun jarri, eta beharrezkoa irutze zait. Hori lehenengo galdera, bigarren galdera ikusi dut, diskoa entzuten, gai batzuk edo errepikatu egiten direla, eta onarpenarena, edo bakoitzak zu izatarena, adibidez, barne, abesti batean esaten duzu, maitasuna eta onarpena, ikasagairik zaiena, beste batean zure izatearekin bat, beldurrik gabe zu izan zaitez, beste batean deno gabiltza ingurukoen onarpen eske, diskoa orokorrean bada aldarrikapen bat bakoitza izateko bera den bezalakoa? Bai, ez da premeditatua izan, baina gero, taldearen izenetik hasita, nortasun hori izate hori, ez da? Eta bai, desente atera zaitola, nik uste, disko hau dala barnera begiratzen duen disko bat, ez naita, baizik eta hola atera da. Kanpuan dazkaun estimulo guzti horiek pixkat fuera, eta aurrena ni sendatu behar naiz, eta ni onartu behar dut, nire burua, eta nire erabakiekin bizi behar dut, eta, maitatu, onartu, zer naiz, bai, diskoaneko horti dihua, bai, desente. Eta azkenekoa, nola alabarena kontatu duzun, aldatu egingo dut galdera, eta galdetuko dizut, aipatu duzu, diskoko abesti guztien letrak zukin dituzula, bat abesti batenek zen ezik, Ibon Aginaga imatzeke egin duela letra, eta jakin nahi nuen, zergatik Ibon, eta zergatik horrela? Leheno esan duten bezala aurrena musika ite dugu, eta, gero letra. Eta sustraiak egarri kanta, da kantaik bizkorrena, diskoko trasherona esango dugu. Tuta, giztone eurra. Eta gai bezala pentsatu nun, nahi nula euskerai buruzin. Berriz ere, horre dator, nortasuna, euskaltzea, jende geotak gehiago daki euskeraz, baina igualaztak gutxillo erabiltzea euskera, erderaz hitzeite hoi geota komodogo haude, erderaz hitzeiten, fiskat horrekin arduratuta edo, eta gure Ibon euskera teknikaria da. Beraz esan nion, Ibon, hau hitzako. Aproposa. Eta ala xeintzun, nire estilua baino pixka poetiko guain du, egia esan. Bai, eta horaxe izan zen, bai, hori da, horatik. Sarraskia gaindituta. Etzen zaia. Etzen zaia. Aizue, 5 minutu dauzkagu eta Isaken kantuak luzeak dira, beraz, bigarren kantua eskatuko diogu. Zein da bigarren kantua, Isak? Bigarrengo kantua jokoetena, pianoa jokoet, eta da diskoko azkeneko kanta. Eta diskoei izena emate jona, dena galdu baino lehen. Ederra. Eta gainera, kantu horretan, oker espanaiz, buruzari naiz, Oianarekin abesten duzu. Oiana Kaleia, Oiana Rodríguez.
Oiana Rodríguez, Nere buruaina Oiana Kaleia geratu da. Aipatu nahi dut, Oianan papa izan bai Osuan. Hola, askar aipatzen. Bai. Oiana, bale, Akaleia, eta baita ere beste izen bat, Kuku Maitia. Zer da hau? Bueno. A ber, Akaleiak induna da, oain jokoeten kantako, sintetizadoriak, eta, bueno, arregluak, eta biolinak, eta dena. Kuku Maitiak zein du? Bertsona berdina da, baina Kuku Maitiak indu. Diskoan diseinua, bideoklipak, kamiseten diseinua, sare sozialak emateizkigu. Gu oso txarrak ea sare sozialak. Prentsa arduraduna ere bada. Dena. Guri letrak berak helarazi zizkigun. Bai, hori da. Sortu PDF-atan, Oiana. Bai, eta kriston lan, kriston, oso eskertuta gaude. Beagabe, erdilarez genuen ningo. Aizu, hemendik mucho handi bat Oiana Kaleiari, eta igual bigarren kafeko entrevista akustiko batetik pasa beharko du gure pianoa aprobetxatzera, ez? Esango jot. Zaiozu. Oso gustatorriko. Ez paiozu esaten guk esango dio, baina datorrela. Isak Arruti, zoaz gure pianora, mila esker, eta Isak prestatzen den bitartean, kontatuko dizuegu, Aginagan eskainiko dutela estreineko kontzertua, otsailaren 22an izan bairen kontzertua, arratsaleko 6etan Eliza Zaharrean Aginan. Beraz, bertara ere, gonbiatuta zaudete. Eta guk pianoaren mikrofonoak irikiko ditugu, eta Isak prest dagoen momentuan, ikusi eta entzun egingo dugu. Isak Arruti nahi duzunean. Dena isilik soilik arnasa Iluntasuna ez da taupadarik Airean nabil ta ekorik Gorputzotzontan ez dut ezer sentitzen Itzuli naiz baina Ez da inor biok bakarrik Agurtzeko ez dut indarrik Amaitzea ote dut onena Denboraren atzaparretan galdu ziren promesa haietan aurkitu nahi nuken itxaropena dena galdu baino Bizirauteko indarrik ez Bizirauteko kemenik ez Hau da nire azken hitza Maitia zaindugu eriotza Ez da inor biok bakarrik Agurtzeko ez dut indarrik Amaitzea ote dut onena Zugan loturik denboraren atzaparretan Galdu ziren promesa haietan Aurkitu nahi
Izan bai, Xak Arroti eskerrik asko, txalo laburra egingo diogu, eguerdiko 12 baditu eta bagoaz informazioari heltzen hemen naiz irratian bihar, hementxe bigarren kafean goizeko 10:05 izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.